Kalkulatu funtzioen eremua eta ibiltartea. Dakizuen bezala eremua kalkulatzeko fijatu beharrea x hartatzean eta ibiltartea definitzeko y hartatzean. Kalkulatu dezagun funtzio honen eremua suposatuko dugu segitzen dula ezkerraldetikan gelditu gabe, hau da minus infinitotik 0-raino baitare bitik 5-raino ikusten duzuen bezala 0-tik 2 ez dago definituta, bitik 5 eta ikusten duzue 5-tik 6 ez dagoela definituta, esaten genuen, eta 6-tik plus infinitora. Ibiltarteari askotan designatzen zaio im imagentik dator. Ibiltartea edo imagen berdin zaigu erreparatzen dugu i ardatzean ikus dezagun nun dagoen definituta batetik bera, minus batetik bera, hemen ez dago margotuta, hasten da batian eta ondoren segitzen du 0-tik plus infinitora. Hau da, batian, hau jartzen dugu, giltzen artean, puntu hau bakarrik baita, eta 0-tik plus infinitora. Dakizuenez, minus infinito eta plus infiniton tarte irikia jarri behar dira. Egingo dugu ariketa berdina zenbait funtzioetan. Hau da, kalkulatu eremua eta ibiltartea. Ikus dezagun funtzio honetan, parabola bat da, eremua, izango litzateke pentsatuz jarraitzen du hortikan eta hortikan baita eta x ardatzean erreparatuz minus infinitotik plus infinitora. Hau da, funtzio hau existitzen da beti edozein balioa ematen diogula x-i badaukau irentzat balio bat. Normalian horrela gertatzen denean jartzen da zuzen erreala, r. Letra larriz, minus infinito plus infinito jarri ordez. Eta ibiltartea erreparatzen diogu i ardatzari, ikusten dezuen bezala hasten da hemen di bera ez daukau i, bat bi minus iru puntutik, plus infinitora. Ikus dezagun beste funtzio hau, periodikoa. Kasu honetan, eremua izango da baitare minus infinitotik plus infinitora. Hemen oski suposatzen da funtzioa segitzen dula hemendikan plus infinitoraino eta hemendikan minus infinitoraino. Ibiltartea fijatu zaitezte funtzioa beti dagoela balio hau eta balio honen artean, bi balio hauen artean. Hau da balio minimoa eta hau da balio maksimoa.
hau da minus bi eta beste hau da bi. Beraz, ibiltartea beti dago minus bi eta plus biren artean. Funtzio honetan, eremua fijatzen bazeate grafikako puntu guztietan definituta dago, x guztietarako definituta dago, baino justu 0 puntuan ez, 0 puntutik oso hurbil gaudenian, baino ezkerretik funtzioa beran dago, eta 0tik pasatzen geanean, hau da x positiboa denean, baino oso txikia, funtzioa dago oso goran, baino justu 0 puntuan ez dago definituta. Beraz, jarriko genuke, puntu guztiak ken 0. Leheno aipatu dugun moduan, ez dugu jarriko minus infinito plus infinito, baizik eta r ken, eta bendikan atera behar dugu, 0 puntua. Zeta x 0 denean, funtzioa ez dago margotuta. Ikus dezagun, ibiltartea, imagen, hemen gauza berdina gertatzen zaigu, i oso txikia denean, oso negatiboa funtzioa badao definituta, balio negatibo guztietarako definituta dago funtzioa, balio positibo guztietarako baita funtzioa definituta dago, baino 0 puntuan i 0 danean funtzioa ez dago definituta, ez dakigu ezkerraldean dagoen edo eskubialdean. Beraz, kasu honetan ere, ibiltartea izango litzateke r ken 0 puntua. Funtzio honetan eremua eta ibiltartea berdinak dira. Bukatzeko ikus dezagun funtzio hau. Eremua. Ikusten dezuen bezala, funtzio hau ez da hasten minus infiniton, baizik eta x-i erreparatuz hasten da puntu honetan. Hasten da minus bi puntuan. Minus bi. Minus bitik batera, positiboa. Salto bat ematen du. Batetik bira, nun ez da definituta. Baitare bitik bostera, hau da tarte hontan, baina bostean ikusten dezue zero txiki bat daukagula, horren nahi du esan bosteraino ez da iristen, beraz, bost aterain behar dugu, eta 6tik sortzira. Hau izango litzateke funtzionen izate eremua. Ibiltartea iardatzean fijatzen gea, hasten da 0 puntuan, zabaten guet hau, funtzio bakarrik utzita, 0 puntuan hasten da, hau da, i negatiboa denean funtzioa ez daukau, iristen da bat, bi, hiru punturaino, eta gero dago margotuta puntu hontan, 4 puntuan. Eta hauek dira azken funtzionen eremua eta ibiltartea.